Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kulturarloa. Kulturarloa esaten diogu kulturgintzaren aho belarrirako aldizkariari. Kulturaren lanak, karpenak, divulgaziokoak, halakosiak biltzen ditugu astez aste. Kulturarloa Euskal Herria irratian eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun saioa da. Gaurko ale honetan Imozko euskara, Amaia Apalauza Ollorekin. Nafar gobernuak, alegia euskara bideak editatu duen liburua da, Imozko euskara, Amaia Apalauzak eginikoa. Nafarroko euskalkien inguruko lanak lehenagotik ere atera izan dira bilduma honetan eta gehiago ere etorriko dira. Baina Imozko euskararena da orain eskutartean duguna. Iruñan sortua da Amaia Apalauza, euskal filologia lizentziaduna Euskal Herriko Unibertsitatean eta doktoretza ikastaroak egiten ari da Nafarroko ipar-mendebaldeko euskarari buruzko doktoretza tesia zehazki. Lehenautik ere eginak ditu zenbait eskualdetako ikerketak eta baita argitara emanak ere. Besterik gabe, Imozko euskara liburu lan honetaz zentratu eta hor zer daukagun, zergatik interesa, Amaia Apalauza. Imozko euskara egia esan nahiko ez ezaguna da, orain arte nahiko ez ezaguna izan da euskal dialektologian. Bonaparte printzeak 19. mendean euskalkiak sailkatu zituen, eta sailkapen hartan Imozko datu batzuk ere bildu zituen, eta iparraldeko Goinafarreran sailkatu zuen, Lizasoko aldaeraren barnean, beste hizkera batzuekin batera, Basaburu nagusia, Ultzama, Atetz eta Anuerekin batera. 125 urte geroago Orreaga ibarrak Ultzamako euskara aztertu zuen, Imozko ezaugarri batzuk ere ukitu zituen, ondo-ondoan dagoelako. Eta haren arabera Bonaparteren sailkapena moldatu beharra dago, eta orduan haren proposamena izan zen alde batera jartzea Ultzama, Atetz eta Anue, eta beste alde batera Imotz eta Basaburu nagusia. Baina betire Ultzamatik begiratuta egin zuen berak bere ikerketa. Azkeneko urte hauetan Koldo Zubazok euskalkiak sailkatzeko lan batzuk egin ditu, eta haren arabera Imozko euskara trantsizio hizkera da. Esan nahi du, tarteko hizkera dela, ez? Haren arabera, euskara nafarraren eta erdialdeko euskararen tarteko hizkera da. Beste hizkera batzuekin batera, Larraun, Basaburu, eta bar. Eta, bueno, horre nik ikusi nuen, bazela Imozko euskara sakon aztertzeko behar bat, familiarean goa dut, orduan, hortik abiatu eta hasi nintzen lan hauetan. Imoz Baiaran, herriak zema dira? 8 herri dira, oso herri txikia dira, Nafarroko ipar-mendebalean kokatuta dago, Irurtzundik hurbil, eta oso herri txikia dira, eta, behar bada ezaugarririk nabarmenetakoa hori da, ez? Industria gutxi da, oso ezago bateri industriarik, zerbitzurik ere ez, eremu nekazaria abeltzaina izan da, orain dela gutxi arte, baina asko jetxi da, azkeneko mendean biztanleria erdira edo, gehiago jetxi da, eta hori, orduan, hizkuntzan ere badu bere isla, eta... Abia puntua eta aztertu beharreko arloa zari gara. Bestea izan ditzateke, abiatu horretiko hendik jakiteko. Bertako hizkeraren egungo vitalidadea. Eta, bide batez galdetuta, nola jo duzun, dokumentu idatzietara, edo egungo testigu, egungo hiztunen gana jo duzun, nola egin duzu? Dokumentu idatzietara ere jo dut, dokumentu zarretara, baina egia esan oso gutxi dago. Baina, holako azterketatan ezinbestekoa izaten da dokumentu zarrak ere begiratzea, baina oinarrian gaur egungo euskara dago. Eta batez ere jende dadetuaren gana jo dut,
Bueno, Imotzen esan dugu oso jende gutxi bizi dela, hango gazteak euskaldunak dira. Gutxi esatean zenbaki baiareko du. Gutxi gora bera zenbat. Zenbat jende bizi den? 230 bat lagun bizi dira, 8 herrietan, Eta horietatik gazteak gutxi, eta gazteen euskara asko aldatzen ari da, euskara batuaren eraginez, gaztelaniaz ere asko egiten dute, gaur egungo bizimoduare asko aldatu da, lehenago ez ziren herritik ia ateratzen, erromeritara, feritara, joango ziren, baino ez ziren orain bezala mugitzen, ez zen errepiderik, ez zen autorik, orduan hizkera gordetzeko edo aukera hobea izaten zen, orain ezakitango hizkera hibridoagoa da, eta orduan horregatik aproposagoa, egokiagoa iruditu zait, olako lan bat egiteko edadetuen gana edo helduen gana jotzea. Betire gazteen euskara ere aintzat hartuta eta ezagututa han nola egiten duten, baina oinarri. Bueno, dialektologia zaletasun handi bada bakit eta baina interes handia dago beti halako edo hemengo edo bestaldeko tokiko euskarari etiketa bat jartzeko, ezta? Eta, haitu dut, esan duzuna, Bonaparte nola sartu zuen, gero Horreagak Ultzamako perspektibatik ere landuta, zoazu transiziokoa. Horren garrantzitsua alda, etiketa jartzia? Nik ez diot garrantzia hondirik ematen, horri. Azken aldi honetan, mapak agertu dira, euskalkien mapak, ez dakit zer, eta, hori bada, dialektologiaren alderdi bat, baina niretzako importanteagoa da, lehendabizi hizkera ezagutzea, inguruan zer dagoen ezagutzea, ez baita Imozko euskara ez da irla bat, inguruan badu Basaburua, badu Larraun, badu Atetz, badu Arakil, gaur egun ez da euskararik, baina hango lekukotasuna badaude, orduan niretzako garrantzitsuagoa da Imozko euskara bera ezagutzea, aztertzea, herriz herri nola aldatzen den ikustea, ez baita eremu homogeneoa, eta gero ingurukoekin alderatuta zer dagoen, zer dagoen Larraunen, Imotzen ez dagoena, zer dago Basaburun, Imotzen ez dagoena, Euskal Herri osoa aintzat hartuta, nongo ezaugarria dira Imozkoak, olako kontuak. Imozko euskarari buruzko liburua, Imotz harremanetan eta kontaktuan, Ultzamarekin oski, Basaburuarekin, baita Larraunekin ere, Atetz ibarrarekin ere. Betir eta euskalkien definizioan edo eta bere isketan, kontuan izanik, Bonaparteren mapa famatu ura egiteko, 5-6 ezaugarri erabili izan zituela, hizkera jakin bat, euskalki batean, ala bestean kokatzeko. Gaurko egunean nola egiten da bereizketa? Neurgailua zenbatean dago, alegia zenbat ezaugarri kontutan hartzen dira. Amaia Apalauza. Hori da, hain zuzen ere, dialektologiaren arazorik handienetako bat, Bonaparteren garaia kontuan hartu argu 1869 urte inguruan ibili zela, orduko baliabideak ez ziren oraingo baliabideak, testu ingurua hola ulertu behar da, Eta gero Bonapartek Euskal Herri osoan lan egin zuen. Eta orduan bera oinarritzen zen katezismoen itzulpenetan, eta gero herri edo eremuka bazituen olako informatzaile batzuk. Runaiei galdetzen ziren, hau jakin nahi dut, Imotzen hau nola esaten duten. Eta, zuk esan duzuna, oso ezaugarri gutxi erabili zituen hizkerak sailkatzeko, Orduan, sailkapena ona da, baina gaur egungo ikuspuntutik, nik uste gehiago balioesten dela eremukako lan hori, eta askoz ere ezaugarri gehiago kontuan hartuta. Eta zenbat ezaugarri behar diren, neurrian on jarri behar den, hori norberaren erabakietako bada, erabaki zaila, baina, nik uste garrantzitsua dela ikustea ezaugarriak banan-banan ze edadura duten. Ezaugarri hau Imozkoa bakarri da, Imozkoa eta Larraungoa da, Nafarroa guztikoa da, Nafarroako alderdi jakin batekoa da, Hego Euskal Herrikoa da, eta hortik abiatuta ezaugarriak
multzokatu eta horren arabera ondorioak Eta atera. horrozki, elementu morfologikoak edo lexikoari dazkionak eta joskelari eta beste. Bai. Zatera zezu, induzu, no esaten da, isoglosen mapak eta... Bai, mapak. Bueno, edo lehen da biziz, ez marka hola bereizgarriena edo nola esango genuke, inork joko balu bi hitzetan definitu nahi izatera. Imozko euskera zer den, nola esan den genuke, zer? Adiz forma, lexiko, termino batzuk, zer da horre, propioena edo bereizgarriena? Baina ezaugarriren bat esan nahi duzu? Bai. Bueno, imotz kokagune aldetik oso interesgarria da Euskal Herriaren erdigunean dagoelako. Horrek ze esan nahi du? Alderdi guztietatik jaso duela eragina, hizkuntzari dagokionez. Orduan, horrek dakar esklusibotasun eza. Alegia, ez dagola imotzen bakarrik erabiltzen den ezaugarririk. Imotzen erabiltzen diren ezaugarriak, imozko hizkeran ageri diren ezaugarriak, beste hizkera batzuetan ere badira. Batzuk lokalagoa dira, badira ezaugarri batzuk, imotz, larraun, basaburu, leitza, alderdi hortan erabiltzen direnak, eta esan bezala beste batzuk zabalagoak, baino oro har, ez dago ezpada hitz solteren bat edo dialektologiaren aldetik garrantzia handirik ez duen ezaugarri txikiren bat, ez dago han bakarrik erabiltzen den ezaugarririk. Bueno, esatzako galdetuta. Geroaldiko forma, aditze formak, izango, izanen. Han izain, ez? Banaketa orokorra edo izango, izanen, izango litzateke, baina han erabiltzen da izanen aldaera bat, ez? Izain. Esan ala erran. Begira, kontuan hartzeko beste kontu bada, lan hontan, beste ondorio bada, imotzen dena ez dela bat. Eta orduan muskitzen, ekialdeko muturrean, eta goldaratzen ez dira berdin mintzatzen. Etxalekun eta muskitzen ez dira berdin mintzatzen. Orduan, muskitzen erran, eta gainerako herri guztietan esan. Naiz eta oskozko edadeko bakar batzuk oraindik ere erran erabiltzen duten. Zola jarretu dezake zer beste bertze eta alakoak? Beste, bost, baina bada orokorrena ostiela, eta osteune edo ostiune, baino etxalekun, muskitzen da oskotzen hortzileria, edo hortzilera. Bada hortziralen beste aldaera bat. Lexiko aldetik eta hola, aurkikuntza kuriosoren bat, ez daite gauzen bat izendatzeko edo zerbait adierazten. Bereziak esan nahi duzu? Ez dakit, izen bat hola polita edo akordatzia merezi duna. Politak asko, ez dakit. Oso polita dira, ez dakit, aspaldiko lanbidei lotutako hitzak, esate baterako arropa garbitzen zutenean, lisua egitea zaten zaio, lisiba beste leku batzuetan, hemen lisua. Eta orduan hor, zinkezko konporta batean arropa egosi egiten zuten, eta gainean jartzen zitzaion olako oial bat, gainean suko hautsa jartzeko. Eta orduan oial horri auspartana deitzen zaio. Alare, olako, ez dakit nola esan, olako berezitasunei ez dieta inbeste erreparatu. Gehiago erreparatu diot, eguneroko hitzei, ez? Ez hain gauza espezifikoak ez ditut bildu lan hontan. Imozek, eta imozko euskarak eman duena, dauneko euskatzei dandere bat. Badugu sagrario etxalekoarra, eta pozteko beste arrazoi bat, ez? Eta, hori zen dute imozko euskararen testimonio hartu eta horre amantezakena. Ematen du, poliki-poliki gero eta leku handiago hartzen ari dela imotz euskararen inguruko gaietan, ez? Baiara txiki xamarra eta jendiare elkarren artean ezaguna, metodologiaz, bitz. Metodologiaren oinarrian, han egindako imotzen eta inguruko herrietan egindako egonaldiak eta elkarrizketa daude. Gizarte hori edo bailara hori hurbilekoa dut, jendea ezagutzen dut, eta horren alde horretatik ez dut arazorik izan jendearekin mintzatzeko, jolasean aritzeko. Orduan herri guztietan ibili naiz, berri emaile jakin batzuk aukeratu ditut, hango euskara, esan dugu oso aldakorra dela herri batetik bestera, baina hango euskaran mintzatzen den jendearen gana jo dut.
Eta, batzutan, besterik gabe hizketan aritzera, mikrofona aurrean jarri, eta, kontaidazu gaztea zineneko historioren bat, edo festatan zer egiten zenuten, edo, jende edadetua deseatzen egoten da olako gauza kontatzeko, ez? Orduan alde horretatik ez dago arazorik. Beste batzutan grabatu gabe ere, neronen kuadernoa hartuta, apunteak hartuz, beste batzutan galdera zuzenagoak, hizkuntza inkestak egin ditu, badira hor hainbat teknika hizkuntza inkestak egiteko, eta baino funtsean da zuzenean hiztunari galdetzea, hau nola esaten duzu, edo objektu bat hartu eta seinalatu eta hau zer da, eta muskitzen nola esaten dute, eta oskotzen nola, eta erason nola, eta goldaratzen nola, eta batzutan gaztelaniazko esaldia eta itzuli dezaten, pues hola. Baina, oinarrian, hizketaldia daude. Hitz egin da hitz egin. Imozko euskara hortaz, Amaia Apalauzak prestatu duen liburua. Liburu honen 900 ale argitara eman dira, salgai dago 6 eurotan, liburu dendetan noski. Ikastetxetara ere banatu dute. Aurki liburu gehiago aterako dira, eta iragarria digute, dagoeneko Lizarraga Ergoienako euskara aztertzen duen liburu ere bidean dagoela. Imozko euskara hortaz, gaurko kultur arloan hemen Euskal Herria irratian, eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun kultur aldizkaria da kultur arloa. Eusko ikaskuntza, jakitez.